Egun on. Sailkapenak dioena diola, argi dago oso aurkari zailaren kontra jokatzera zoaztela. Talde hori ez dago eginda hor egoteko. Ez, ba, denboraldi hasieran favoritoen artean zegoen eta bueno, oraindik dago, ze hau hasi besterik ez da egin, eta bai, oso plantilla indartsua, oso jokalari onak, eta bueno, ez dio hasiera ona eman denboraldiari, eta bueno, ba, suposatzen dut kriston gogoakin egongo direla, eta partidu handia dala beraientzat eta garrantzitsua, eta guretzat dan bezala, ez? Uste dut guk ere etxetik kanpoko maila igo behar dugula eta kapaz garela eta hortara goaz. Pepe Mel entrenatzailea, hau ere eskarmentu handiko gizona. Bai, hemen danak, ez? Uste dut gaur egun bigarren mailan nivel altua dagoela eta talde guztiak daudela ondo prestatuta eta entrenatzaile honekin eta kasu honetan berdin eta esperientziaduna be bai. Batez be, ba, bueno, jokalariak, ez, oso jokalari onak dituela Malagak eta guk ere bai, eta orduan gehiago pentsatu gurean, ondo prestatu gure plana han irabazteko eta hori da buruan daukaguna, partidu on bat egin eta irabazi han. Beste behin aurrez aurre izango zarete, baloia nahi duzuen bi talde. Horrek ze neurketa aurre ikustarazten dizu? Bueno, ikusiko dugu. Baloia eukitzeak ez du punturik ematen, gehiago da aukerak egitea eta aukerak ez jasotzea, ez? Baloia eukitzea baino gehiago gehiena arduratzen nauena da non dagoen baloia, ez? Baloia zure porteritik gertu badago arazoak eta beste porteritik gertu badago, ba hobe. Azkenean baloia eukitzeak, ba, ikusi dugu azkenengo partidutan 600 pase ari gara ematen eta baloia asko eukitzen eta horrek ez du esan nahi beti irabaziko duzunik, ez. Zarete erritmo altua jokatzen denean oso ondo moldatzen den taldea. Bilatu behar duzue partiduak erritmoa edukitzea, ze errezago ez dakit zergatik, baina beti eroso jokatzen duzu erritmo altua duenean. Bueno, ikusiko dugu, beti pixka moldatu behar zara arerioak zer egiten duen be bai, euren etxean jokatzen dutelako eta ba, euren jokalariak dituztelako eta jokatzeko moldea ere bai, eta guk pixka bat antolatu taldea, ba, daukagun baliabideekin, nahiko justu gabiltz, leku askotan, partidu hau prestatzeko eta gehiago ba, indartu gure ideia eta joan ideia argi batekin eta gero zer ritmo daukan partiduak edo nola doan, ba, joango gara ikusten, ez? Badakit partidu bakoitza ezberdina dela, aurkari bakoitza ezberdina da, pixka bat eredua izan behar da gisa, hor taldeak goia jo zuen. Bai, eta gero gauza bat, atzetik ari garela jartzen markagailuan eta horrek asko baldintzatzen du partidua, gero taldeak itxi egiten dira eta hola zailagoa da, ez? Nere ustez beti esate dizuet garrantzi handia ematen diot, adibidez Gijonen lehenengo ordu erdian ondo ari ginen, guk geneukan baloia eta nahiko eroso zelaian, eta Sporting arazoekin zegoen eta gola sartu ziguten eta hortik aurrera zailagoa izan zen, ez? Nire ustez kategoria hontan, markagailuan aurre hartzea, ezinbestekoa da gero zure partidua egiteko eta errezago edukitzeko gauzak, ez? Eta egia esan oso gutxitan jarri gara aurretik markagailuan azkenengo astetan eta horrek asko baldintzatzen du partidua gero. Zer da, derrigorrez egin behar duzuena etxetik kanpo hobetzeko? Ez jaso, ez, azkenean, azkenengo partidutan bi gol ari gara jasotzen etxetik kanpo eta horrek dana baldintzatzen du, ez? Etxetik kanpo bi gol jasotzen badituzu oso zaila da partiduak irabaztea. Esteban eta jokalari aurrean. Fran Sol. Fran Sol. Horrek berezitasun bat sortzen du, bueno, ezagutzea behintzat, ezagupena badaukazu. Bai, oso mutil onak, oso pasadan urtean oso gustora egon ginen eurekin, kriston tipoak, eta bueno, ba, agurtzeko aukera izango da, ez, oso pertsona onak eta profesionalak, eta ba, hemen, oso portaera ona eduki zutenak, eta bueno, bai, ezagunak. 12. jardunaldia jokatu da, sailkapenean playoff postuetatik kanpo zaudete, garrantzirik ematen diozu. Lehengoan datu batzuk begiratzen egon nintzen, eta adibidez, sasoi hontan, Valladolid, zuek zaudeten toki berean zegoen, eta Girona jaitsiera postuetan, jardunaldi honetan. Garrantzia badauka sasoi honetan sailkapenak edo Bai. ematen zaio duena baino gehiago. Bueno, ba, badauka, ba, guk nahi genuen lehenengoak egotea, baina Malaga ere bai, Eta Zaragoza ere bai, eta hemen, 14, 15 talde daude denboraldi hasieran euren asmoa zala lehenengo egotea edo lehenengo hiruren artean egotea. Ez gara gu bakarrik, beste 15. Eta baliabide oso onak egin baita ere. Orduan hau da maratoi bat, da distantziko karrera bat, eta egon behar dena da ondo kokatuta, ahalik eta ondoen kokatuta. Gustatuko litzaiguke gorago egotea, baina bera begiratzen dugunean talde pila bat daude, be bai goian egon nahi dutenak, eta taldea daukatena goian egoteko. Orduan egin behar dena da, jun partiduak irabazten, jun ondo kokatzen, eta nahiko genuen gorago egotea, logikoki. Eta horren bila goaz. Dena den guztian, sailkapena ikusita, aurten berdintasun ikeragarria da, garaipen batekin jauzi handia egiten da aurten. Bai, azkenean, partiduak, ikusten duzunean bigarren mailako emaitzak astero ikusten duzuz partidu guztiak dira 1-1, 0-1, 2-1, 1-2, 2-2, 1-1, danak dira horrela. Hemen ez du inork errez irabazten, ez errez galtzen, eta detaile txikitan daude partidua, berdintasuna oso handia da, eta astero bakarrik dago emaitzak ikustea, ez? Beste taldeak ere bai, goian dauden taldeak, Las Palmasek aurrekoan azkenengo minutuan sartu zuen 10 kontra, hori lehenengo sailkatuak, Ez dakit ze partidu izan zan, 11, Santanderren ere bai, ia partidu osoa jokatzen du 11 10 kontra eta ez da kapaz irabazteko. Hemen, hori esate dizut ondoen dagoen taldea, Las Palmas dala eta lehenengoa doana. Ez dut ikusten Las Palmas errez irabazten, beti sufritzen, beti justu-justu, eta orduan danak gaude egoera berdinean, eta argi dagoena da sailkapenean zenbat eta jardunaldiak aurrera jun, komeni da zenbat eta gorago egon hobeto, hori logikoa da. Bueno, viajáis otra vez a enfrentaros a un grande. Está en horas bajas, pero ese equipo no está confeccionado, esa plantilla no está confeccionada para estar ahí en la clasificación, ni mucho menos. No, es una plantilla hecha para estar arriba, para pelear por el ascenso y bueno, de momento acaba de empezar la liga y tienen potencial suficiente para ir para arriba y bueno, pues como todos los equipos, con el máximo respeto, sabiendo que tienen un equipazo, pero que dentro de que ellos tienen necesidad, nosotros tenemos la misma o más y intentar ir allí a ganar y con esa mentalidad vamos. En el banquillo contrario, un hombre con mucha, mucha experiencia en los banquillos. Sí, la verdad que es un entrenador con muchísima experiencia, con muchísimo nivel, al igual que sus jugadores. Como siempre, a todos los campos que vamos siempre encontramos mucha oposición, buenos equipos, pero creo que nosotros también lo somos y intentar hacer un buen partido para intentar ganar allí. Ya ganamos el año pasado, para nosotros eso es una referencia también, que podemos ganar en ese tipo de campos y tratar de hacer el mejor plan de partido para ir allí y ganar. Esa es la intención que tenemos. Sois dos equipos a los que les gusta tener el balón, te hace prever es un partido en el que la posesión será importante. Yo no le doy mucha importancia a eso, ¿no? Más que dónde, más que quién tiene el balón, lo importante es dónde está el balón. Creo que si el balón está cerca de la portería contraria, tienes más posibilidades de ganar, y si el balón está más cerca de la nuestra, más posibilidades de perder. ¿Quién la tiene? Estamos yendo a 600 pases por partido contra equipos que se nos cierran y que nos juegan, pues, al contraataque o sin proponer. Y tampoco estamos ganando ese tipo de partidos, sobre todo fuera de casa, ¿no? Por lo tanto, el tener el balón o la iniciativa tampoco te asegura ganar el partido, como se está viendo, y habrá que leer bien el partido en los momentos en los que tengamos el balón, que sea para hacer ocasiones, y en las fases en las que no lo tengamos nos tocará defender bien, porque es un equipo que de mitad campo para adelante tiene algunos de los mejores jugadores de la categoría. Fuera de casa os está costando en cuanto a resultados se refiere, por diversas circunstancias, ¿en qué no podéis fallar? ¿En qué debéis mejorar definitivamente para parar esas? Bueno, tenemos que ser más sólidos, ¿no? Está claro que fuera de casa estamos concediendo goles que no estamos concediendo en casa y todo parte de si no eres sólido en segunda división fuera de casa es difícil ganar partidos. O sea, tenéis a Fran Sol y a Esteban Burgos. Bueno, conocimiento de ellos por lo menos tenéis mucho. Sí, son dos chicos que tenemos muchísimo aprecio, tuvieron dos magníficos profesionales, tenemos mucho cariño por la etapa que han estado aquí y por, sobre todo humanamente, dos chavales sensacionales que, pues, nos gustará saludar otra vez, darles un abrazo porque, la verdad que el año pasado nos ayudaron mucho y que guardamos un magnífico recuerdo de ellos como personas, que son un día los dos, ¿no? Miras la clasificación, prácticamente estáis en muy pocos puntos, muchísimos equipos. sensación el sumar de a tres es más importante que nunca? Sí, estamos en el comienzo de la competición y está todo muy igualado. Ya solo hace falta ver los resultados de cada jornada, que todos son 1-1, 2-1, 1-0, 0-1, 0-0. No hay ningún equipo, ni uno, ni el que va el primero que esté ganando siendo más que el rival. Por lo tanto, sí, ahora cada victoria pues pegas un salto, pero bueno, esto es una carrera, es una maratón, ¿no? Ya lo vimos el año pasado y hay que llegar bien colocado al final y tratar de pelear en esas últimas jornadas, como todos los equipos, por intentar estar lo más arriba posible. Pero ahora mismo, pues siempre pasito a pasito es importante ganar. Y cuando ganas, sobre todo fuera de casa y sumas de a tres, pues son siempre pasos muy, muy adelante, ¿no? Tú antes lo decías, el año pasado fuisteis capaz de ganar 1-3 allí, ¿eso se recuerda cuando se vuelve a un estadio? Sí, por supuesto, nos sirve de referencias. Fuimos capaces de ganar en un estadio como el del Málaga y bueno, pues siempre tienes la esperanza de poder volver a repetir. A eso vamos. Desde luego queremos ganar, tenemos que tener esa mentalidad de ir a ganar allí y para eso debemos de mejorar nuestras prestaciones fuera de casa, eso está claro. ¿Qué es lo que te parece innegociable en este partido, en el sentido de qué les dirías a los jugadores que no pueden cometer el mismo error que se ha cometido en varios partidos que habéis encajado prácticamente en la primera que os llegaba? Sí, yo creo que es muy importante ponerte por delante en el marcador, ser sólidos, creo que eso nos está faltando fuera de casa y desde esa solidez, desde luego hacer daño arriba, ¿no? Ser agresivos no en la fase defensiva solamente, sino en la fase ofensiva, que en eso, pese a jugar bien o tener el balón o tener muchas fases de dominio y en el trámite ser superiores, pues saber que el trámite no da puntos, ¿no? Lo que te da puntos son las áreas. Y en las áreas tenemos que guardar bien la nuestra y atacar o ser más certeros en las ocasiones que estamos teniendo para marcar, ¿no? En el fútbol lo más importante son las dos áreas y aunque las estadísticas dicen que en el trámite somos superior casi siempre a todos los rivales, ya te digo, tenemos que mejorar en el área contraria para definir y en el área propia para ser más contundentes.